Kaixo, ongi etorria, funtzioen eremua aztertzen hasiko gera. Hortarako gogoratu behar dugu zerren eremua. Nik isa aldanai askean zenbaki bat jartzen badut, ordezkatzen badut bikin, hirukin edo seikin, eta ateratzen bazait balio konkretu bat, definitua gelditzen bada, orduan zenbaki hori eremukoa da. Hiru motatako funtzioak aztertuko ditugu. Funtzio polinomikoak, funtzio arrazionalak eta arratzaile bikoitia duten funtzioak. Orduan, polinomikoak ikusi, hau polinomio bat da, orduan, hemen edozein zenbaki sartuta atako zaigu balio konkretu bat, bai, horregatik esaten dugu eremua, funtzio hauena, izaten dela zenbaki erreal guztien multzoa. Jarri dezakezu baitere eremua izan ordez horrela. Ikusiko duzu batzutan ere horrela jartzen da. Dominio bezala. Funtzioaren eremua edo funtzioaren dominioa. Zer gertatzen da funtzio arrazionaletan? Edozein zenbaki jartzen dugula beti definituta geldituko da? Ez, zergatik? Funtzio arrazionaletan izendatzailean aldagaia dagolako. Orduan, behan izendatzailea zati zero atatzen bada, ezin da egin zatiketa hori. Orduan, arkitu behar ditugu kasu hauetan zeroak. Eta zeroa denean, puntuiek atera ingo ditugu bere eremutik. Orduan, hau noiz izango da zero, jartzen dugu izendatzailea, berdin zero, isa berdin minus bost. Orduan, isa minus bost denean, atatzen da zati zero. Orduan, zer izango da eremua funtzionena? Multzo osoa, baina kendu behar dugu puntu bat, minus bost. Hola jarriko genuko. Beste data, hola. Hau da, honen soluzioa eta honena. Hemen zer gertatzen da. Bigarren mailakoa dela, orduan bi puntu izango ditugu seguraski. Goazen askatzea. Jarriko dugu, isa berbi. Kenbi isa eta berdin zero. Gogoratu, bakarrik izendatzailea. Orduan, zer egiten da? Ez da bigarren mailako ekuazio oso bat. Orduan badago beste modu bat erresago egiteko. Zein da, isa hartzen dugu, eta gelditzen zaigu isa kenbi berdin zero. Ordo de biak. Hau izango ditzateke soluzio bat, isa berdin zero, eta bestia da, isa kenbi berdin zero. Pasatzerakoan bestaldera, baditugu biak. Zero eta bi. Hori nola jartzen da? Izango ditzake, eremua, funtzio honena, baita da, multzo osoa, zenbaki errealen multzo osoa, ken bi puntu. Eta bi puntua dira, zero eta bi. Horrela egin behar dugu. Giltza horrekin. Ez egin horrela, edo horrela, ze ulertuko genuke tartea dela. Eta horrela dira puntuak, kontuz gauza horrekin. Errotzaile bikoitia duten funtzioetan, noiz ez da definitut egongo. Batatzen bada barruan, minus. Minus baldin bada, ezin dalako erroketa egin. Ez da zenbaki erreal bat ateratzen. Orduan egingo dugu izango da, isa gehiago, izan behar du, zero baina handiagoa edo berdina. Hori da soluzio. Orduan, tarte bat atako zaigu. Lau pasatzen dut beste aldera. Eta hori izan behar du, minus lau baina handiagoa edo berdina. Hori dira soluzioa. Orduan jarriko eremua, funtzionena, minus lautik, baita ere, hori sartzen da, eremukoa da, plus infinito arte. Hori da sartzen. Hori izango ditzateke, honen eremua. Eta zer gertatzen da beste honekin? Berri ningo dugu, jarriko dugu, erroketan barruan dagoen guztia, dela minus isa berbi, eta tabazeu baitere, zero baina handiago da berdinak. Beti hau jartzen dugu, Hemen arazo bat dago. Zenbaki bat berri iterakoan, eta gero, minus jartzen baina gaurrean, beti negatibo batako zaigu. Horan, hemen, ez dago soluziorik, bat bakarra, ez da? Zero. Zero jartzen badut, bai, zero bat azezen. Baina beste guztiak, edozen jartzen dudala, zero baino, txikiagoa gelditzen zen, minus jarri behar dio dalako emaitzari. Horan, soluzio bakarra dago. Hori nola jartzen da? Era hontana. Eremua, funtzionena, zero. Eta ez dago besteik.
funtzio honetan ere jarriko dut. Erroan barruan dagoena, izan badula 0 baino handiagoa edo berdina. Orduan, goazen isa bakantzea bat pasatzen dut kentzen. Orain, -4 pasa badut zatitzen, baina ezakiko gogoratzen zeran, minus pasatzen dugunean zatitzen, honen norabidea edo zentzua aldatu egin behar dugu. Orduan, izan barrean handiagoa edo berdina, izan behar du txikiagoa edo berdina. Eta pasatzen dugu. -4. Gogoratu, koefizientea negatiboa zenean. Minus zati minus, plus. Horra izan behar du. Laurden bat baino txikiagoa edo berdina. Dudetan zaudela? Beti bezala. Jartzen duzu zuzena, jartzen zu laurden bat, eta ikusi 0a soluzioa den edo ez. Hartuko du 0a, hartu ezak ezin edo duzu zenbakia, 0a. Ni jartzen dutenen 0 soluzioa ematen du? A ber, -4 bider 0, 0, gehi bat, bai. Orduan, hau soluzioa da, bere tarte guztia soluzioa da. Hau dena da soluzioa. Laurden bat baino txikiagoa edo berdina. Orduan, izango litzateke eremua, minus infinitutik hasi behar dugu, eta noaino laurden arte. Eta hori bai, tartekoa da. Eta falta zaigu azkenekoa. Beti bezala jarriko dugu erroan barruan dagoena handiagoa edo berdina 0, horran hasiko gara bakantzen. 25 pasatzen dugu kentzen, -4 pasatzerakoan zatitzen minus delako, honen norabidea aldatzen behar dugu, hola jarri behar dugu orain, minus zati minus plus, eta hemen arazo txobatekik gaude, ze pasatzerakoan beste aldera erroketa, bi soluzioa eta zezkigu. Soluzio bat izango litzake 5 biren eta bestea -5 biren. Orain ikusi behar dugu, izan behar txikiagoa da handiagoa. Hortarako, zuzena irudikatuko dut, jarriko ditut bi puntuak, -5 biren eta 5 biren, eta hartuko dut hemengo puntu bat, hemengo bat eta hemengo bat. Ikusteko eremukoa dian edo ez. Arrazako erdiko bat, 0 arrexena, ezta? 0akin jarriko dut. -4 bider 0 berbi gehi 25, zeba geltzizegu, 0 gehi 25, positiboa da. Orduan, hau dena eremukoa da. Badakizu, puntu bat aukitzen badugu eremukoa dela, tarte hori eremukoa da dena. Artezagun bat handiagoa, adibidez, +10. Orduan, 0 aurridez jarriko dut, 10 berbi. 10 berbi zen bada, 100 bider -4, -400. -400 gehi 25, eta ez ezegu, negatiboa. Orduan, hau ez da eremukoa izango. Eta hartu ezagun beste bat ezkerrekoa. Adibidez, -10. Orduan, egingo dugu berdina. Jarriko dugu. Ken 4 bider -10 berbi gehi 25. -10 bider -10, 100 positibo. Orduan, ze gertatzen da? Hau dela, -400 gehi 25 negatiboa dela. Orduan, hau ere ez da eremukoa. Orduan, eremua, hau da. Hasten da, funtzionen eremua -5 birenektik, bai dela eremukoa, puntu hori 5 biren arte baita ere badela. Hemengo ikurrak izango lirateke 5 biren baina txikiagoa edo berdina, eta -5 biren baino handiagoa edo berdina. Eta horrela bukatuko genuke. Ikusten dezu bezala, funtzio polinomikoak eremu osoa dute, arrazionalei kendu bat zaizkie puntu batzuk definituak ez daudenak, 0ak. Eta errotzenen bikoitea dituztenak, aurkitu behar da, zein den tartea. Nun dagoen definituta. Batzuta oso tarte txikia da. Hori bakarrik. Amaitzeko funtzio honen eremua eta ebiltartea kalkulatuko ditugu. Eremua, isaren baliotan. Funtzioa nun dago definituta? Denean, ez da? Betu, denetan. Edo zen zenbaki aukitzen dugula, dago iren bat.
Hemen hon daiteke dudaren bat. Ba ez dago dudarik. Ze hemen dago definituta. 0 denean, 0 da. Hemen utxa dago. Bakizu, isaren balio bakoitzak eukidun behar duela iren balio bakarra. Orduan, izango itzake zenbaki errealen multzo osoa. Eta ibiltartea, ze balio daude? Ba, hasten da, minus infinitotik, noaino, honeino bat, bi arte. Eta bi bada ibiltartekoa, Eta gero, beste tarte bat ere, nondik hasten da, hirutik, baina hiru ez da ibiltartekoa, horra jarri barko nuke horrela. Hirutik, noaino, plus infinito arte. Eta horrela maituko genuke. Ulertu duzulakoan, beste bat arte. Agur?